Bideo honetan, denbora problema bat, pausoz pauso, ebazten da. Ordu hau, izanik, 19 ordu, 28 minutu eta 35 segundo, lehenengo problema. Zer ordu izango da, 3 ordu, 45 minutu eta 30 segundu barru. Jatorrizko ordua, oraingoa, hau da. Eta, jakin nahi dugu, denbora hau pasata gero, zein ordutan egongo garen. Beraz, batuketa bat egin behar dugu. Batuketa bat egiterako orduan, segunduak segunduekin batu behar dira, minutuak minutuekin, eta orduak orduekin. Ondoren, lortzen dugun emaitza moldatu behar da, segunduak eta minutuak 59 izateko gehienez. 65. Zati 60 eginda, 65 segundu, minutu bat, eta 5 segundu direla lortzen dugu. Emaitza aldatzen da beraz. Zer gertatzen da zatiketekin atera segun minutu horrekin? Leheno genituen minutuei, 73 hauei, batzen diegula. 74 minutu, 59 baino handiagoa izanik, prozesu berdina jarraitu behar dugu. 74 zeti 74 minutu, emaitza bat da, minutu bat, eta geltzen zaigun ondarra, 14. Beraz, 74 minutu, ordu bat, eta 14 minutu dira. 14 minutu, eta orduei gehi bat egingo diogu. Lehenoko ordu berdina hartuta oinarri, zer ordu izango da, 10 ordu, 15 minutu, eta 50 segundu barru. Prozesua aurrekoaren berdina da. Batuketa bat egin behar dugu. Eta lortzen dugun emaitza moldatu minutu eta segunduen eta orduen kopuruak bete ditzan. 85 segundu, zati 60 ere eginez, 85 segundu, minutu bat eta 25 segundu dira. Hemen, 25, ondarra jarri dugu, eta minutuei gehi bat egin diogu. Minutuak betetzen dute orduaren baldintza, 59 baino txikiagoa delako emaitza. Baina, orduekin jokatu dezakegu, eta 29 ordu zenbat egun diren. Kasu honetan, egin beharreko zatiketa, zati 24 izango da. Beraz, 29 ordu, egun bat, eta 5 ordu dira. Ze problemari dagokionez, duela 5 ordu terdi zein ordu zen jakin nahi dugu. Beraz, oraingoan, oraingo ordua lehenoko berdina, kenketa bat egin behar dugu. Kenketa egiteko, kenkizunean, kentzailean baino zenbaki txikiagoa barin badaukagu, moldatu egin behar dugu. Segunduetan ez dago arazoa. Minutuetan dago arazoa, goikoa, txikiagoa delako. Orduan, hemen gehi 60 egingo dugu. Eta 88 minutu jarriko ditugu. Nondik ateratzen ditugu minutu horiek? Ordu bat kenduz. Kenketa balio hauekin egingo dugu, 88 minuturekin.